Paso doble balas turko plazan, txintxarro irekita egongo bazan, zapi bat buruan abarkako nietan, txintxino txak patriketan, Ameriketan. Doain goizean ja bitu diak taier kolektibora, taier kolektibo da osnarketarako eremu bat denan artean emango dena, gero bazkaria daukagu, bazkari goxo-goxoa, eta jazuzenean atxaldean daude bi bloke, itzaldia podcastak taierrak, bi bloke diferente, hiru gai diferenterekin bakoitzean eta aukera nahi duzuenera joateko. Eta gero ja afaltzeko, bueno, bertako produktuekin egindako food truck estiloko bat etorriko da, naiz eta mai batzutan izan. Eta gero ja kontzertuak, ja gauean pixka bat gure artean hitz egin, relajatu eta musika disfrutatzeko. Gaztetxen parte dela ere bai. Zapi bat buruan abarkako nietan, txintxino txak patriketan. Piskoat hemen aiga gaurko bazkarie prestatzen. Ingo kalabaza krema bat eta ondoren paia vegeta. Eta pixkoat esan denuke hemen aiganak lanen gala garai bateko gaztetxeko veteranoak, ba nolabait gure aletxoa ere jarri nahi duna gaurko egun hontan. Naiz eta herri bakoitzen realitate propioa izanez, bai, uste dut garrantzitsua dela gaztetxe bakoitze zertan daun jakitea, ez? Eta batzuk bestengandik kutsatzea eta elkar babestea. Eta espazio autogestionatuk eta ba pizkoat, ez? Horizontaltasunen eraikitzen dien espazioek ba bultzatzea. Uste dut ez gala askotan kontziente ba zer litzeken gaur egun leitze bat gaztetxe edo atekabeltze herrigune proiektu osoi gabe. Bada ba kulturleku bat, ez? Ba kontzertuk, hitzaldik, kriston egitarauek ateratzen die etxeontatik, baina gero baita ere azpiegitura bezala, ez? Toki bat bilerak iteko, azpiegitura gordetzeko, ez dakit, iruditzen zait gaur egun jarrita edozein herri mugimendu daula, edozein gau sortzen dela, hemen izaten dela beti zentroa, ez? Eta eraikin hau gabe, ba pentsatzen dut, herri hau bastante zapalagoa eta hilegoa izango litzekela. Guretako importanta da gaztetxen artean saretzea, elkaj ezagutzea, eta gero behajez elkaj antolatzeko. Baita, gero uka ezin jadelako muga bat inposatu digutela gure herrian, bitan zatitzen duna eta intzutzen ere muga hori gainditzeko asimilazio prozesuen gainetik. Ez dialako gaztetxe bakarri mundua ikusteko modu osoa dutelako atzetik, ez? Bai, eta olako espazioak iten dute antolaketa egisten dela eta elkarpartekatzeko momentuak sortzen dituela, eta beraz, importanta da, gutxi direlako ere.